Bueno, arratzalde guztioi, eta eskerrik asko gaurko jardunaldietara etortzagatik, ospirala da, baina benetan gaur maian izango ditugun islaria, islariak ikusita, islarien esperientzia eta maia, ba benetan interesgarria izango da, asko daukagu ikasteko eta baliagarria izango da, ba ehatxe bildu gizaba gure ondorioak ateratzeko eta guneroko lanean praktikara eramateko. Bi egun hauetan gogoeta bat jarri nahi dugu maiganean, EH bilduko gogoeta bat jarri nahi du maiganean, ez da gai erresa, gai konplejoa da, gatazkatzua, baina benetan interesgarria. Segurtasun publikoaren er eredu berri baten oinarriak eh, astertu nahi ditugu, oinarri horien inguruan ausnartu, ausnartuko dugu, gure testu inguruan, gure testu ingurua kontutan hartuta, eta hemen Euskal Herrian. Eta jardunaldi hauei irekiera emateko Arnaldo Otegi, Igo eta berak hasiera emango die jardunaldi hauei. Gustioei eta mila esker etortzeagatik, halako jardunaldi batzuetara E, askotan aipatu egiten da eskerrak ez duela seguridaren inguruko alternatibarik eta askotan esaten da ere ezkerrak ez bakarrik ez duela, baizik eta ez duela nahi halako gaiei buruz hitz egitea. Gu gaur hemen Euskal Herriko esker soberanista eta nazionala gezurtatu nahi du esaten den hori eta gezurtatu nahi du seguridadei buruzko eta polizia ereduari buruzko jardunaldi hauek egiten eta gure ustez hori da importantena. Berriz ere horgi argi eta garbi fro, frogatzea esaten den hori ez dela egia. Egia da guretzat oso gai delikatua dela, badakigu eta batzuk osongi dakigu, zemotatako harremana auki duten hainbat eta hainbat askapen mohimendu eta hainbat eta hainbat ezkarreko mohimendu poliziarekin, guk osongi dakigu zer hori, ni pertsonalki hori osongi dakit baita ere, orain dela apena segun batzuk, eukiditugun ausnarketaren batzuk, hausnarketa batzuren inguruan sortu den ez tabaida hartzantzaren inguruan, eta beraz badakigu oso oso gai delikatua dela, baina delikatua baldin bada ere beharrezkoa da gai haueta zitze egitea, eta beharrezkoa da estadu bat alternatiba gisa planteatzen dugun ezkerretik ere, oso argi adiraztea zemotatako ereduak nahi ditugun, segurtasunaren inguruan, eta baitare polizia ereduaren inguruan. Oso esperientzia latza bizi izan dugu herri honetan eta egiten dugun ausnarketa honetan esperientzia horretatik abiatuta egin nahi duguna da argi eta garbi etorkizuneko esperientzia bestera batetakoa izatea. Guk ez dugu iragana erabiltzen batzuk besteari irainak botatzeko ero batzuk bestei kontuak eskatzeko guk iraganatik ikasi egiten dugu eta iraganetik ateratzen ditugun konklusiorik nabarmenenak etorkizunera bueltatzen ditugu termino eraikitzaileetan eta etorkizuna beste parámetro batzuetan eraikitzeko. Nosotros y nosotras queremos hacer hoy aquí una reflexión profunda, una reflexión serena sobre un tema que ciertamente en la izquierda a veces es un tema que molesta o un tema que se aparca, porque es ciertamente un tema sensible. Y no por ser sensible o menos sensible, no hay que abordarlo. Quienes planteamos alternativas integrales al modelo social o al modelo nacional, estamos, necesitamos y estamos obligados también a hacer una reflexión en torno al modelo de seguridad que planteamos y al modelo policial que planteamos. M. Gaur, Salat polizi ereduari buruz hitz egiten dugunean bederen badakigu zen polizia eredu ez ditugu nahi gure herriarentzat eta etorkizunarentzat altxasun egongo gera eta gure elkartasuna diraziko diogu altxasun omen logika antiterrorista baten pean atxilotuak izan diren gaztei eta altxasuko herriari ere gure elkartasuna eta gure sustengoa eta gure babesa adirazteko Momentu honetan ere, guretzat oso larria baldin bada ere, Tenemos la certeza de que el caso Íñigo Cavacas va a quedar sin verdad y reparación y va a ser probablemente un caso que se va a archivar en términos judiciales cuando todo el mundo sabe que existen mecanismos suficientes y datos suficientes para dilucidar en términos de responsabilidad política y penal lo que sucedió. Estamos en un país también en el que existe un informe avalado por Paco Echeverría, un, hombre, un científico de enorme prestigio, pero que además viene avalado por el gobierno vasco, en el que habla de al menos 5.000 casos de tortura en este país en, la en las últimas décadas. Estamos en un país en el que hay más de 20.000 efectivos policiales, cuando aplicando las ratios europeas apenas necesitaríamos 6.000, y eso también sería algo discutible. Y por lo tanto pues, estamos en un país que necesita abordar este debate en profundidad, no solo sobre el modelo policial que necesitamos construir, sino sobre todo el modelo post policial que necesitamos deconstruir. Guc, veste policía heredu naidugú, veste seguridad heredu naidugú, Guc, policía democrática heredúa erritarra, erritarra en servicio a Godena, desmilitarizatua, transparentea, guisa escubideak zainduko di tuena, etabera solidaridad. gure sedea, ezin daiteke izan bestera batetara ezkarreko proiektu bati buruz hitz egiten balin badugu. Beraz, nik e, nire zorionak eman dizkio antolatu duten e, jardunaldi hauek antolatu duten lagun eta kidei. Nire ongietorria eman nahi diot ere kanpotik etorri diren hainbat lagun eta burkidei, Jon Fini Eskoziarra, Laia Sabater, Paisos Katalanesetik datorrena, Jerry Kelly gaur gabean helduko dena Irlandatik eta Sex Ximenez Kebetik etorriko dena. Beraz, jardun aldion eta zuen ekarpena ere e, interesgarria ez ezik beharrezkoare izango da Euskal Herria egunen batean errepublika bilakatzen denean horretan ere eredu izango delako, eredu poliziala eta segurean ingurua. Mi esker. Gareka esko, Arnaldo? Arnaldok esan duen bezala patxadas, e, zakonera hondiko eta zabaltasun osoa duen segurtasunaren inguruan ausnarketak e, egingo ditugu. As, ausnartuko dugu zer den segurtasuna? Zeren segurtasuna pol, polizia kontzeptutik aratago doan kontzeptu bat e, da. Se, segurtasunak prebentzio ikuspegitik bere baitan hainbat politika, barnebiltzen ditu, ezkuntza barnebiltzen du politika e, sozialak, e, babes sozial sistema egokiak ere barnebiltzen ditu, zeren politika hauek saiesten dute babes e, egoera ez oiek, ba, ez e, sortzea, inklusio sozialerako e, neurriak eta bertebrazio sozialak laguntzen dute kriminalitate tasak e, gutxitzea gobernantza arduratzuak eta herri ahaldundu batek ere bultzatzen du sentzu horretan, bestetik ere baditu ere beste egin bat agentzia, segurtasun kontzeptuan eta politiketan eragiten dutenak, hor daukagu, esaterako, emergentzietako sistemak, e, prebentzio zibila, erreskateak, ondamendien aurrean bideratzen diren e, politikak, e, zuhiltzaileak, Eta amaitzeko, normalean, seguritatearekin e, lotzen dugun zerbitzua, ez? polizia zerbitzua. Eta gure herrira etorrita, hiru bloketan, hiru mailetan banatu dezakeguna udaltzaingoa, polizia autonomikoa, bai, naparroakoa eta bai erkidegokoa, eta Espainiar e, agindupeko polizia gorputza. Eta noski maila bakoitzeko e, poliziak erantzun bat behar du, interbentzio bat behar du eta guztiak ez dute behar interbentzio bera eta erantzun e, bera garbi daukagu Espainiar argindu agindupeko indarrak, ba erreplega, erreplegatu behar direla Euskal Herria desmilita, e, desmilitarizatu e, beharreko e, lurraldea dela eta garbi daukagu ere ba bertoko poliziek ba depurazio eta eraldaketa prozesu propioa merezi dutela eta interbentzio guzti horiek eginda ba ondorio estatuko genuke ba beste polizia e eredu bat bertokoa zibila, ez errepresiboa integrala profesionala gardena gizartearekin eta gizartearentzat lan egingo e, luken e, polizia eta ez dugu astu behar argazki honetan ere badugula beste osagai bat, segurtasun pribatuarena. Ze hauek ere, ba bere funtzioa betetzen dute eta galdera da zein izan berda segurtasun e, pribatuaren e, funtzioak. Hoiek dira elementu batzuk, ba gaurkoan eta osagai batzuk e, zein zeintzuren inguruan ausun hartuko dugun eta azterketa egingo dugun baina gure maikidei hitza eman aurretik ere, maigainan jarri nahi duguna da, EH bildun ere badaudele ikuspegiak, eta ikuspegi guztiak segurtasunaren inguruan, poliziare duaren inguruan, ez direla berdinak motur batetan, aurkitzen ditugu abolizionistak, hauek, e, hauei iruditzen zaie kapitalismoaren interesak defenditzen dituztela poliziak, eta beraien desagertketa ikusten dute. Beste batzuk aldiz, e, pentsatzen dute, ba, poliziak bere funtzioa behar dan bezala bete duela, eta polizia bat e, behar dugula. Eta murtur baten eta bestaren artean, ba hor, guztien artean, ba, beste bueno, akordiotara, urbilketa batetara, iritsi, eldu beharko gara, ba, zein dan, ehatxe bilduk, e, eguneroko tasunean, segurtasun kontzeptu zabalorren baitan, ba, bilatu behar duen eredua Eta segurtasun konzeptu horren baitan, poliziak izan beharko luken garrantzia eta papera. Esan dugun bezala, polizia, e, segurtasuna polizia baino gehiago e, delako. Beraz, biaguna hauetan badugu zertaz hausnartu, e, zer e, astertu, eta espero dugu ba jardunaldi hauek emankorrak izatea. <totipen>